Ah, sobre todo espero que se lian izan ean. Lehenik eta behin, honetako bost gazte auzipetuei, babes osoa eskaini nahi diegu, baita egin senide eta lagunei jasaten nahi diren jazarpena dela eta. Euskal gazteien aurkako jazarpen hau, ez dugu ulertu behar jazarpen selektiboa bezala, ezker abertzalea egiten zaiona, baizik eta euskal gizarteari, jendarteari egiten zaion jazarpen gisa baizik. Oinarrizko eskubide zibil eta politikoak dira urratzen dienak, eta hori euskal jendarte guztian gaia dela kontutan hartu behar. Koidera eta honekin batea ez baita ere esan nahi dugu eta salatu nahi dugu PP-ko gobernuak hartzen nahi den edo hartua duen bide jazarten bide hau gure ustez honekin bilatzen dutena da gazte izaera kritiko eta jendarte kritikoa lausotzea edo kontrolatzea eta da hon estatuskua mantentzia. Ezkerra bertzaleak argi du konponbide demokratikorako guztiok abizenak aztu behar ditugula, bakoitzan abizenak aztu, eta denak batea indarrak metatu behar ditugula oinarrizko eskubide zibil eta politikoen defentsa. Oiola izanik, larun bat ontan, Donostian, amabitarritan, Bulebarretikan abiatuko den eleak mugimenduak antolatutako manifestazioa dei egiten dugu,